Bombardaketaren inguruan, niretzako importantea da, ostean kontatu, egun baten, ni umena naizela, ni 7-8 urte izango nituen, goiz baten, ara non datorren amama mezatik, azaldatuta. Begira zer gertatu xapas. Eleizatik ataratzen azela, eta gizon bat atorkit eta dinozta, señora, esta es la iglesia que bombardearon los nacionales. Perkatu, que bombardearon los rojos. Eta bera, señor, esta es la iglesia que bombardearon los nacionales. Berak esan da, es usted vasca, ¿verdad, señora? Ja, mucha honra. Ondina entzun behar. Hori zan kontua. Bombardaketaren humilazio hori urtietako kontua. Hori da, nik bizien daukaran kontakizunak hori zuzenan berari gertatutakoa. Bombardaketaz bera kontatzen zuen, ele izan zegoela jendea eta bomba bota zituztela, hile egin zela hau eta bestea. Hori da, bombardaketaz hori da gogoratzen dudana.